antolatzeko eskuz lanean aritu gara, herritarrak, herriko eragileak eta udal ordezkariak ere hemen gaude. Nor beretik emanez, ekitaldi honi gure ekarpenak egiteko gogoz aritu gara. Auzolan ederra izan da. Eta emaitzere halakoa izatea espero dugu eta nahi dugu. Ostan dugu. Lan kontuagatik beste asko, herritar asko ere eta parte hartu duten asko ere ezin etorri izan dira eta hemendik eskerrak eman genezkieke parte hartu duten guztiei eta hemen gurekin ezin izan dutenak egonez. Ni neronek ikusi negotzia emango eta egitaroan berri, baina aurretik baita ere okatzen zaigu akaso eskerrak ematea, gaur bertan egoteko zen, Carmen Esteban Josean Artzenaren alarguna, baina zen momentuan ezin etorri izan du, baina bai eman nahiko genioke eskerrak bai berari eta bai gainerako familiai ere, antolaketan ere, bai ekin kontaktuan egoteagatik eta eman diguten laguntzagatik. Eskerrik asko baita ere, Jose Luis Zumeta margolariai, usurbildarrai, eta beak du ekitaldi honetako kartela, hemen onduan ikus dezakezute. Denok ezaguna dugu, Jose Luis Zumetak izan duen harreman bai pertsonala Josean Artzerekin, eta baita ere, sorkuntzai dagokionean, kultur sorkuntzai dagokionean. Harreman horren islada ere badala kartela hau, eta ekitaldia propio iragartzeko egindako kartela egitearekin ere, Jose Luis Zumetak eskerrak ematea. Eta horrea jarraitu aurretik eta ekitaldian nondinorakoak agertu horretik, Yolanda Arrieta pasako iotitza baita ere, Yolanda Arrietak beste herritarrekin batea lanketa honetan nagitu da, eta hitz batzuk esango dizkigu, Joseanen anonitzen. Lehenengoz, pentsatzen nuenean izan zen, ikusi nuenean jendea ari zela Josean Artzeren inguruan zerbait trasbatu nahian, eta herritik sortutako idea zela entzun nuenean. Lehenengoz bururatu zitzaidan izan zen, oso ederra dela, joandako jendearekin egoteko modu bat dela, eta baita ere bizitzatik begiratzeko modu bat dela. Hori iruditu zitzaidan, eta horregatik batez ere parte hartu dut eta han izan dudanetan, eta iruditzen zait egun horretan egingo duguna dela Jose Artzeren hitzak guztien artean sentituz, imaginatuz, partekatuz, biziz, hitzak berpiztu ingo ditugu eta hitz horiek idatzi zituen pertsona ere berpiztu ingo dugu gurekin egongo da, gure egongo da. Hitzak ez delako inoiz hitzak. Eta hitzekin batera, hitzak esatean, idazlea, pertsona, bera ere, ez delako inoiz hitzak. Bizirik dago, gure egongo. Horregatik parteratzen dut, eta horregatik konbidatzen dut jendea, egun hortan, guztiekin batera, hitzak, bizitzera, eta Jose Artzera, gurekin, gurena, berriro hitzak. Gizon handia da munduan eta mundu txikiak gizona idatzi zuen behin. Dr. Zeoliz Josean Artzek idatzitako esaldia da. Mundu eta gizonaren arteko harremana zintzatzeko. Elkartoko egiten duten bide gurutzean osnartzeko. Guk ekainak 16an Josean Artzerekin elkartu nahi dugu berriz ere. Dagoen tokian dagoela ere. Ekainak 16an Artzeren mundu handia ezagutu, irudikatu, oroitu, sentitu, partekatu eta bizi nahi dugu. Artze dagoen tokian dagoela ere, gure baitago.
handia baita diogu bezala hartzeren mundua, unibertsoa aberats eta zabala. Hainbat iturritatik osatua, iturri izarretik, baina aldi berean ur berria edaten, apurtzen eta eraldatzen. Nola formaz, ala mandiz. Hitz berriak sortzen, hitz biziak aditzen, baina beti hizkuntza zaharretik, euskaratik eta euskaraz. Iragana eta etorkizuna josten, eta gehienetan usurbilen abiapuntu, usurbiko toki eta bazterrak, agerikoak eta ezkutukoak. Ekainaren 16an hartzeren unibertsoa arakatu nahi dugu. Gozatzeko, ezagutzen ez dutenei deskubritzeko parada eman eta ezagutzen dutenak hartan sakon dezaten. Urtarrilaren 12an zendu zen Josean, sortzaile handi bat galdu zuen euskal kulturak eta nola ez pertsona handi bat usurbilek. Nola deskribatu hartze horrea? Ezin, hitz batean zaila. Poeta, idazle, txalapartari eta beste hainbat. Guztietatik zuen zerbait Joseanek. Horregatik izan zen sortzaile handia, eta horregatik zaila zaigu hartzeitz batekin deskribatzea. Bere lana eta ekarria izugarri handia izan baita arlo eta eremu ugarietan. Izan literaturan, izan musikagintzan, izan herrigintzan, izan espiritualtasunean. Eta zaila zaigu ekainak 16an ondare hori guztia biltzea, kaleratzea, gutako bakoitzak hartze geure erara bizituko baitugu. Eta izuzen, horixe da ekainak 16an herrian bizitu nahi duguna. Norberak ezagutu, irudikatu, oroitu, sentitu, partekatu, norberak bizi dezala hartze nahi duen eran. Sentimentu horiek guzti horien topagune izan daitezela usurbiko kaleak nahi dugu. Irudikatze kolektiboaren lekuko izan daitezela. Urtarrilatik gaur arte hemen daudenak, eta falta diren beste herritar asko ere bai, ekainak 16a egun hori antolatzen aritu behar. Udala eta herritarrak esku. Egitarau zabala osatu dugulakoan daude. Txalaparta, poesia, dantza, kantua eta musika uztartu nahi izan ditugu. Hartzeren izana eta mamia, bere eraldaketa eta barne bizitzaren isla zuzen ere. Eguneko egitaraua bi zati izango ditu. Batetik Josean hartze ezagutuz, akalau ekainak 13an etzaldi bat antolatu dugu Josean hartze espirituaz ere bai, goiburuko etzaldia. Andoni Salamerroren eskutikan izango dugu etzaldia eta hemen Otxonean arratsaleko 6etan izango da. Ekainak 16an berriz egitarau, egun osoko egitarau bat antolatu dugu. 10 herritan hasiko da Arriaitz bisita gidatua egiteko aukera izango dugu herrian. Hain zuzen, kulturan zehar mugitzeko aukera ematen duen ibilaldi honek argi erakusten du usurbilek euskal sorkuntzan jokatu duen papera. Usurbil, euskal tradizio eta modernitatea ederki uztartu dituen herria da. Baita euskal sorkuntzarekin konprometitutako herria ere. Usurbilen inon baino hobe isladatzen da 70. hamarkadan Euskal Herrian gertatu zen kultur estanda. Eta inon baino hobe isladatzen da 70. hamarkadako kultur estandaren ondorena. Ibilbide hau, herrigunean ikusi daitezkeen zenbait elementuren artean egingo da, eta elementu horien bitartez, Usurbilen euskal kultura garaikidearen susperraldian jokatutako papera ezagutzeko helburua eta aukera izango dugu. Izen eman behar da bisitein analizateko, eta horretarako eskurrian eta badaude telefono eta helbideak.
poesia, dantza, kantua eta musika ere izango dugu. Josean hartze oroituak izango dugu denen artean. Arratsaldeko 5:00 Olanioneako anfiteatroan hemen bertan, Josean hartze sentituz ekitaldia izango dugu. Bertan aurrei emango dugu tarte, aukera izango dute, txalaparta entzunez sentitzen duten hori marrazki bidez adierazteko. Eta ondoren, ikur kontaketa txiki bat ere izango da ikabelen eskutika. Arratsaldean jarraian, 6:30, Deman plazan, Josean hartze partekatuz. Josean hartzeren lanaren aitortza egingo da poesia eta txalaparta biak uztartuaz. Joseanekiko sentimenduren bat adierazten nahi duen egon horrek, bai txalaparta bidez edo bai poesia bidez aukera izango du bertan adierazteko. Hemen ere, improvisaziorako tarteak ongo badira, izen ematea ere badago, eta horrez aukeratu daiteke, ze poesia irakurri edo zenekin konpartitu. Eta bukatzeko, Josean hartze biziz izango dugu, gauean, 10:30 frontoian emango da saioa, eta bere Josean hartzeren lanean oinarritutako ikuskizun bat izango da. Hemen ere, dantza, txalaparta, poesia, musika eta bertsoak izango ditugu partekatuta. Baita ere, egunean zehar eta aurretikan ere beste bi kontu izango ditugu. Batetikan Josean hartze irudikatuz, zutegi erakustaretoan izango ditugu txoriak txori poema irakurri ondoren aurrek akuarela sortu dituzten margoak ikusteko aukera, eta bestetikan Josean hartzeri idatziz erregistro liburu bat ireki dugu edo badaukagu, eta bai egunean zehar eskura izango da edozeinek nahi duen bezala Josean zerbait eskaini edo zerbait aportatzeko, eta aldez aurretikan ere hemen liburu hori Kutxonea kultur etxean izango da, eta nahi duenak bere eran eta libreki adirazi izango dio. Gaurko agerraldea lehen hori Jolandak esan du eta baliatu nahiko genuke usurbildarrei zein usurbildik kanpokoai ere gonbidapen egiteko, eta usurbildarrekin batea Josean esan dugun guzti hori partekatzeko eta gureganatzeko. Sentimentu guzti horiek partekatzeko, ez? Eta hemendikan gonbidapen egite besterik ez, gainak 13an, itzaldian, eta 16an, hone usurbila etortzeko eta denen artean Josean oroitzeko eta gure